Kaixo, arratsaldeon. Xabier Urdangari naiz, Astigarragako alkatia. Koronavirusa dela eta itxialdian gaude, eta hori dela eta hainbat ohar egin nahi dizkizuet. Alde batetik, animo esan nahi dizuet. Animo, neurriak ondo betetzen ari garelako, eta denon ahalegina beharrezkoa dalako. Egun batzuk pasa dira, baina seguru asko luze joko du, eta beraz eskatzen dizuet pazientzia, eta beste alde batetik jarraitzeko neurriak betetzen. Beste alde batetik aipatu nahi dizuet, nahi degula zuek zuen auzoan erne ibiltzea, eta ikustea ea badagoen adineko pertsonarik, familiarik laguntza behar duenik. Bolondres sare badaukagu martxan, beraz ikusten baldin badezue zuen auzoan badagoela familiaren bat laguntza behar duna, jarri mesedez udalarekin harremanetan. Laguntza guztia emango dioguta. Azken egunetan hainbat neurri hartzen ari gara. Kaleko garbiketan esate bateako, kaleko garbiketa indartu egin dugu, desinfektatzeko lanak martxan jarri ditugu. Beste alde batetik, egoera zailenean dauden familientzat diru laguntza neurri berezia jarri ditugu martxan. Jakintzazue, udala lanean ari da. Udala lanean ari da, bete-betean, egoera honi ahalik eta irtenbiderik onena emateko. Eta amaitzeko eskerrak eman nahi dizkiet, Bolondresen sarean izena eman dutenei. 26 pertsonek izena eman dezue, Bolondresen sarean parte hartzeko. Zuetako batzuei, dagoeneko hainbaldan eman dizkizuegu. Eta beste batzuk zai zaudete, laguntza behar duten pertsonak noiz iritsiko. Zuei denoi eskerrik asko. Eta bukatzeko, Astigartarroi, animo, ez etxi, eta jarraitu ahalik eta humorerik onenez egoera honi aurre egiten. Laster arte.